honetan, seimanes hauen diztira, zuen txaloak, zuen irriak, guretzat hori aski da. Eta eskaintzea da une hontan, barnean dutan desira, nere bertsoak onak da txarrak, beti berdinentzat dira. Arratsaldeon, asteak dugu, txapelketa, txapelmeta, serioski txapel bat baizik ez da, ta enoa haren txeka, baina notoi ezinketa, ez da soilik lehiaketa, bihotzak muinak eta mingainak, elgarrek ilan lasterka. Bertsoen bidez plazerak sortu, goxamenezko pedeka, jendearekin hartu emana, euskararekin josteta, hori dugu txapelketa. Delikatua dugu egungo xuieta, omen banatu nahi dute txapelmeta, baina buru freskatuak asko gira eta, txapelik ezin bada berdin zait bonetan. Hortzi diskurtso komplikatutan da espezializatua, publikoarekin harremanetan sumai dugu kontaktua. Eta nizertan ez dakit baina, beti izan naiz saiatua, hiruen artean lor genezake haundi baten